ikus-entzuleo. Gaur ere hemen gaude etzietaren egun albistekiekin. Gaurko albistekin hasteko oso gai larria. Gaztina bero-beroak, erosi, merke-merkeak direla. Ospa mendik, hemen ezin dira gaztainak! Bezala, atzoaten nuen pertsona intoxikatu. Patata erreak, erosi, 600 euro patata bakoitza. Ospa mendik! Atzoa! Intoxikatu dira gizon batek babarrunak jan ondoren. Sardina fresko-freskoak, harrapatu berriak, erosi. Hora mendik, edo poliziari deituko diot, Barkatu eragozpena. Tira ba, pertsona intoxikatu dira gizon batek babarrunak jan eta buzkerra bota duelako. Orentxe bertan beste berri bat iritsi zaigu. Dirudienez gaztaina saltzailea atxilotu dute. Lehen hemen egon dena. Ikus ditzagun Kepasako legi kazetariak bidaliriko albistea. Askatu! Ez duzu eskubiderik! Egon zaitez galdi! Bihar arte ikus-entzuleok.